Egunon guztioi, nirekin batera daude ekitaldi honetan Ertzaintzaren zuzendaria eta Ertzainburua eta Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako lurraldeetako trafikoko Ertzainburuak eta nola ez, trafikoko unitateko lankideak. Gaurko agerraldi honek zer ikusia du agintaldiaren hasieran Eusko Legebiltzarrean egin genuenarekin. Han agertu genituen agintaldi honetarako asmo nagusiak eta gaur aurkeztera goazen hau da orduko agerraldi hartan aurreratutako gaietako bat. Esan genuen, gure helburuetako bat zela trafiko unitatean lan egiten duten ertzainei elementu berriak ematea eta eskaintzea, batez ere beraien laneko segurtasuna handiagotzeko. Gaur, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako trafikoko unitateetako agenteek beraien lana motorrean egin behar dutenek soinean eramateko erabiliko dituzten airbagak aurkeztu nahi dizkizuegu. Enbarroan eramateko txaleko modukoak dira, jakaren gainetik jazten dituzte. Airbag hauek berrikuntza bat dira segurtasunaren eta poliziaren arloan, eta batez ere berrikuntza egiteaz gainera, ertzainen segurtasuna indartzea eta sendotzea da helburua. Hoiekin batera, erositako airbag hoiekin batera, jantzi berriak ere erosi dira eta erropa berriak estreinatuko dituzte. Material sendoagoz egindako jantziak dira eta sorbalda, ukondo, belaun, aldaka eta bizkarrean babes elementu berriak eta indartsuagoak dituzte. Horrela, motorrean dabiltzen ertzainen uniforme berri hauekin eta airbagekin, ertzainen segurtasuna hobetzeko aurrera pausu garrantzitsua egiten dugula uste dugu. Legez, legediaren arabera ez da beharrezkoa airbag soineko hau eramatea, eta beraz motorlariek ez dute zertan eraman, baina bideetako segurtasuna areagotu nahi badugu, beharrezkoa ikusten dugu, etxetik hastea eta ertzainei eskaintzea tresna hauek eta lan hauek beraien segurtasuna indartzeko. Baina seguruenik honek ere izango du eragin bat gizartean eta gero eta gehiago izango dira honen moduko erabakiak hartuko dituzten motorzale eta motorlariak. Nik euskeraz azalduko dut sekarri dauzkuen, segurtasun saietik da trafikoko ertzain unitateako ekarri dozkuez jantzi barriek, fraka eta jaka motorran ibiltzeko, eta segurtasun aldean plus garrantzitsu bat dana da txalekoa, airbag txalekoa. Hau inoz ez dugu auki horrelakorik, eta nabarmena da, istripu baten aurrekoan emango gaituen babesa handia izango dela, espero dugu inoz ez probatzea, baina ala izatekotan babes handia izango da. Ere, ez da normala motorzaleak holango elementuak eramatea, beraz, uste dut gauza garrantzitsua izango dela, guretzat.